Gaur, bailara jatetxea txorienera ekarri dugu, eta ja, behin aldatzen hasita, normalean Jesus izaten dan sukalde burua, baina gaur, olatz, gaur zukagin. Aprotxatu eta gaur eman egurra. Oita deko, oizi. Eman egurra, Jesuseri. Bueno, zein da lehenengo platera prestatu behar digu duzuna? Atuna amarantoa eztiarekin. Bueno, ikusten dut, orduan, zuek sukaldaritza egiten duzuna, niko, zer esango nuke? Landua. Landua, ez dala, a ber, klasikoa, esango, mutur batzu jatera zuen eraz joateko jendea. Ez, gauza produktu klasikok bai biltzaitugu, bakagu legatza, solomilloa, baina gure tokeakin. Eguneratuta, berrituta esango da, ez? Goi-mailako sukaldaritza esan dizu lehen, eta bidania, horre, bai, galduta dagoela batzun dagoan, mendian puntan, eta aukera baldin bakozu inguru horietara gerturatzeko benetan, mendia gustatzen zaigunei, inguru horiek ikusgarria dira, eta mendi bueltaska bat ibili dita gero, hase aukera hobea, bertara jutea jatera, ze hotela da, baina jatetxe moduan funtzionatzen duzu, ez? Hori da. Bai, jatetxea irikia da. Bai, ez? Zegunetan irikitzen duzu, baina azteu gara ator da itxitan os daukazu gintzat? Astelena eta asteartea dago itxita, asteazken eguarditikan, igande gauea irikita dago. Egunero, ez? Mordoan, aizue, gaur adi, ze hemen gaur prestatuko dituzten platera, gero zuen kartan hauek badituzue, ez? Bai. Orduan, aukera izango duzue, gaur ikusingo dituzue, eta beraienera gerturatzen bazarete, probatzeko aukera izango zuen. Eta udaran astelena irikita dago. Astelenean baita? Bai, udaran bai. Deskantzatu pixkat, neguan aprotxatu eta hori da. Bale, lanean hasiko gara, zein bar dugu aurrena, a ber? Lehenengo saltza bat ingo dugu, amarantoakin dijoana. Bai. Damazki praline de avellana. Bai. Eztia, eta bi mostaza tipo. Bai. Eta pralinea eta ondo gertzen da... Bai. Hori ni probatu behar du, bira. Esan dute kombinazio ezberdina euskatela, izue, probatu behar du. Zekla salsa, bai. Latz. Gero, esan. Amarantoa prejituko dugu, baina aurreago ingo dugu. Bale, oso ondo. Bueno, lehenengo eta behin zuetaz pixkat itzen guz, Balakit biok elkarrekin ikasi zenutela, ez? Sukaldaitza ez? Otoki berdina. Hoi da. Non ikasi zenuten zuek? Zarautzen Aialan. Aialan. Bai. Sukalden gauden laurok, Aialatikan ateagea. Eta hane ezagutu zineten, ero kasualidadez batu zeratea, nola izan da hori? Bi bai, bea eta beste bat ezagutu zianan, batea ikasi zuten, baina beste biok aparte. Eta nola bukatu zuten bidanin? Zu nunga zara izatez? Alkiza. Bueno. Beste herri polit bat. Aukera daukazue, bizikletan inguruan buelta emateko oso polita. Eta nola, Lauregan, bukatu duzuela Eskolan bidez. Eskolan bidez? Bueno, batez, masterra intzuna ez, baina beste hiruok beraiek biak eskolan bidez eta nire bai. Bea praktikatan hasi zan hor, besteare bai, eta nire bai. Praktikatan hasi ginen eta hor segitze dugu. Nausi moduan. Hori da. Eta gero, nola zaudete, sukaldean? Gero da Nahuel, dala bigarren, bueno, bere segidan da ona, bigarrena. Beak masterra intzun, Aialan. Gero dago Jesus, behakin ikasizun, eta dago plato hotzak eta postretako nagusi, eta ni bere laguntzaile. Orduan postretan zu. Bai, postrek eta plato hotzak. Eta platera, bai. Normalean jatetxetan nola izaten da, Beti lehenengo platerak ero entzaladak eta egite dituztena izaten da, postreak egite dutena, eta bueno, bere zentzua badauka, lehen lanean hasten dara bere izaten da, eta gero azkena bukatzen. Eta horrek bere alde txarra ni tokatu izan zait horreitea, eta da, lehen hasten zarena lanean eta bukatzen azkena. Denak arraietakoak eta bigarrenetakoak juten dienean etxea, postretakoak asko luzatzen bada. Guezingeak ejatu nahiko batea ateatzea danok, eta bai. Zema lagunentzako tokia daukazu hor, jatetxean? 11 daude, eta 33 inguru, 40... Eta, horako, esan dugu, egiten duzula goi mailako sukaldaritza, holan berritzailea eta holan, eta, bueno, inguru hortan, bertarra hor, suposatzen dut, eta ni baserriko eta holakoak gustatzen zaizkigu beste betiko klasikoak. Nola onartzen dituzte jendea? Gero eta gehiago. Jendea gero eta gehiago etortzea, herrikok, ingurukok, eta igual batzuk edadeko jendea eta hola hasieran bildurrakin sartzeia, baina gero guztua ateatzeia. Eta hori, argi esan behar zaietan gozekin ez dela olako toki batetik inorra teatzen.
Zer, dauka jendeak txip hori, ez? Olako toki batera junda, olako gauzatxoak atatze izkiute eta gozekin ateako gara. Hori ez da. Ez da gutxia berez. Ezkenean da, eta joan behar gara ora, disfrutatzea. Olako jatetxeetara joan behar gara disfrutatzera, eta nik uste dut, eta gozekin, inon, lehenko gaina horren inguruan eukin genduen, ongien sukaldari batzuk, eta jenteak hitz egiten da, jende txip hori bat zeukala, ez lehen lepo bukatu behar zen duela. Baina gaur egon ikasi dugu ondo jatera joan behar duela, eta ala ere gozekin zituzu, zeretatako. Bueno, zein du, ja nahastu inditugu hor zian ziapeak, estia eta pralinea. Hori badukau. Eta oin? Bai, oain amarantoa prejituko dugu. Bai. Zako kombinazio berizea. Amarantoa egia esan nik hemen erabili dut 2 hiru aldiz. Coger aquí. Esto igual me acerco aquí. Eta gutxitan palomita batzuk bezala geritzea, prejituta, bai. Puztu egiten da hori. Bai. Bueno, aizue. Probatu, animatu, gerturatu eta probatu. Platera no kasmatzei jo, notz. Zein ibiltzen da platera kasmatzei. Enrique Fleischmann. Ah, bai? Bai. El chef. Bai. Bueno, hori, ez da gutze zuen, telebistan, lehen nahiko dexet, hori ja ez dago, ez? Bai. Jarritzen du? Ez dakit. ¿Siguen con el programa? Sí, ahí tienen. Bai, horre, sartzen basate, badago interneten, Hogarmania, ero delako horra gaina nota dagoena, eta horre, lehen, oian espaldizte egite ikusi du, Niko ikusten dituen programa batzuk, eta tipo gatorra gaina egiten ditu lan platerre animatzen da pixka danetik, eta beste herrialde batzuetakoak, Hego Ameriketakoak aso, Asia eta gustatzen zaio, eta... Bai, gero beste restaurante badauka, Getarian, Txoko. Bai? Bera nunga da izatez? Mexikara. Familia vasca. Su señora esposa es de Getaria, sus hijos son vascos también, euskaldunes todos. Eta hemen bizi da, bera? Getarian bizi da. Getarian, euskaldun. Bai. Mexikarrako euskaldun ditu. Bai. Vale, orduan hemen abiteko, sua beroa, oliba ondo beroa, ez? Bai. Eta sartu tatera izango da bakarrik, ez? Bueno, primero probamos a ver cómo está la temperatura. Bai, ya está. Ahí está. Bai, iten dira ez eituen. Bai, palomita batzuk bezala. Iten dira, ez? Bai. Bueno, ponemos un poquito solo, porque ahora sufla. Hay que esperar. Y ahora, ¿ves? Y hace pop, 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 como palomitas. Sekula holan probatu gabe, beti egosita, normalean beti egosita jan izan dut. Hemen egin izan dugu umentzako eta papillak eta iteko garaian eta oso interesantian produktu bat, zereal bat. Baina beira, sekula nuen ikusi horrela egiten. Eta zuk gero, eskolati zeituan hemen hasi zinen, ero beste jatetxe batzuetan da ibilitako? Ez, praktikatan hemen hasi nintzen. Eta hemen hasi eta geratu? Bai, hemen segitze dugu, a ber. Eta ez dizulan deitzen pixka beste jatetxe batzuetara jutea eta probatzea, o... Bai, futuro baten bai. Bai, ez? Bai. Hau ikustot, hombre, lanian politia, jatetxe bakoitzan mundu bada, eta denetan ikasten da. Bai, eta probatu behar da, eta danetan ikasteia gauza desberdinak, eta... Bai, eta berdin da eguneko menuan jatetxe bat baldin bada ere, ikasi teletan ikasi gauza. Bai. Horietan askar lan iten, eta bereien trukua dauzkate, nik egia esan, goi mailako jatetxetan egotetik gero tokatu zaitu baita eguneko menuan lan itea, eta uste zen duen, zer akutziko diate hauen eri. Lan ritmoa desberdina da, azkenen. Bai. Enriken bi restaurantek, bai Lara eta bai Txoko, elkarren arten oso ezberdina dira. Bai, Txokon 100 pertsonatik gora emate dituzte udaran, gugea txikigoa, oso ezberdina da, lan aiteko era oso ezberdina da. Bai, eta menuak, eta... Bai, normala, azkenean 100 lagunentzako hau ematea hone bere... Bai, baina behar dozu lan talde, ikusgan. Hau jazta badakagu. Bai? Bueno, y ahora lo que hacemos siempre es poner un poco de sal. Ah, bai, gazpixkat. Para darle pizca, y al último toque... Gazpixkat. Gatza. Gatza. Oso ondo. ¿Veis cómo aprendo, Olatz? Claro. Siempre, Olatz es la que me enseña, Así era esan gaixoa gaina pidani bezalako herri batean, nora etorri naiz ni? Bueno, baina guztua da, ikusten dago ez dela galduko. Ez. Baina esan dite, bikotea bilatzen ari da, orduan inguru hortan norbait animatzen bada, eta mutil simpatiko bat eta kosinerona nahi badu, itzuli. Libre dauko, Etxean bera kosinatuko, así que aprovechatu.
boskarlo, bale? Ze berda? Enbudua... Enbudu bat, bitu, badako hemen, enbudu bat. Mekin? Bai, oso. Bai, ez? Eta bain biberoia. Zerbait behar duzu, horatz eskatu nahi lasaia. Ni gaur bi pintxe dauzkazu. Bain saltza sartuko dugu biberoia. Saltza holan hotzean juten da, ez da berotzen ez ezer, ez? Bale. Ez. Al final, ez. Bueno, zuen produktua zuek bai bultzatzen duzu. Zuen jatetxean bai zarete produktu goimai, sasoiko erabiltzea. Bai. Eta sasoikoa prestatzea, eta produktu hona erabiltzea, ez? Zer, orduan karta hor aldatzen joan beharko zarete. Urte guztian zean nahi duzuan, sasoiko egiten mozu, oin udazkenean gaudela, udazkeneko eiza eta holan badaukazue, ero... Ez, eiza normalean ez dugu. Eiza ez? Eta plato berrik sartzeitugu, azoka jun eta ontxok ikuste baldin baitugu daudela onak, ontxok erosteitugu eta plato berri bat sortzen dugu horrekin. Bai, orduan, karta aldatzen juten zate? Kartaz kanpo plato berriak eskaintza ditugu. Hori ondo dago. Ze azokatara juten zaite, eh? Tolosakoa. Tolosakoa. Bai. Ja, larun baten harrapatzei gula, ja, azte burua aprobetxatuz. Bai. Ez, eta esan hor alde hortatik Euskal Herrian, sorte duna gara, ze azoketan da, goi mailako produktua euskau, eta pixka danetik egoten da. Bai. Eta zuek, imaginazioa beharko duzu, ez? Ikusita momentuan hor platera asmatu beharra, eta... Bueno, saiatze geha. Pixka geixuen behar. Hori da. Bale, badaukagu saltza sartuta, eta oin? Hori da. Oin daukagu tentsuilua, dala gero enplatatzeko momentun ateatzean saltza bat. Zer dauka, tentsuiluak? Ez du sekulentzun. Da, katsobushi, dala atunsekoa. Bai. Mirin. Bai, mirin ardoa, hori japoniarra. Jengibrea. Eta... Soja. Soja. Soja saltza. Bai. Bale, oso ondo. Gero espinaka, da likuatu bat, espinaka likuatu bat. Eta listo. Eta ero loditzeko nola egiten zuen, lan utzi espesanteakin. Bale, oso ondo. Bai, indegun salsa. Bai. Gero kakauete garrapinatuk. Eta bainatuna prejituko dugu gatza eta pimentakin. Oso ondo. Bale. Hemen fregitu behar duzu? Bai, hori da. Oliba pasako dugu. Olio askorekin hor gainera, ez? Bai, freidoran... Begira. Nik uste nuen plantxan, ero oso ondo. Eta hau, atuna egaluzea izostu iten duzue, ero nola izaten da? Bai. Bai, ez? Bai, anisak izasuntuak inda... Bai, horrekin zer, asko behiratzen nahi dira gaur egun, holan jatetxetan da kontrolatzen dute, ez? Bueno, ez badibili behar da horrelatik uste. Bai, eta etortzea, jendea etortzea, aste honetan egon da, anisakiz alergia zeukan pertsona bat, eta... Euskazuela menu berezik erolan alergikontzako, ero... Montatu iteiteu. Azkenen, dakigu bakoitzak zer daukan jatea, gluten gabe jan behar duen pertsona batek badakigu ze plato dauzkan jatea, eta gero platok moldatze ditugu. Saltza bat ezin baldin bau, beste saltza batekin, edo momentun, bai... Bai, horre esatea da, ez gaur egun. A ber, zer, bai, ni zeliako nez, orduan ezingo zenuke hau, ero jan, ero, bueno, hau moldatu inaldizu, ez? Agian saltza batez bota, irina daukana, ero... Bai, platera asko moldatze ditugu. Jendeak aurretikan ez du abixatzen askotan. Eta ni gaur uste dut ohitura hori, behin deitu behar dugunean, maila hartzeko, ohitura ona dala esatea, norbait, jun behar den norbait jatera, zerbait alergin batero baldin bat abixatu lehenago, espada baizu baitu, nire semeak arrautzai alergia dio. Lasai izan, hau prestatuko dut. Bai, azkenen platerak osotasunen osatu alizateko, igual bada saltza berdina itea beste produktu batzuk ibilita, edo, baina karo, momentun, aldeun bezala. Oso ondo. Oliva bero-bero? Bai. Vale, ahora necesitaremos el hielo. Bai. Izotza. Bueno. Urotza, bai, hau gero zein behar da. Kokzioa mozteko da. Atuna 15 segundu prejitze deu, oliotan, eta gero ura izotzeta pasatze deu, kokzioa mozteko eta barrutikan gordina gelditzeko. Tomate batzuk eskaldatuko bagenitu, berdina, tomateak zuritzeko egiten den funtzio berdina, baina olioa berik uretan. Bai, pintza batzuk... Una pintza? Bai, pintzak berrik... hemen daude batzuk, egon beharko lirak. Hauekin, ondo? Bueno. O zer? Ez jo? Bai. Bai, hombre.
Vale, pues ahora, bueno, es a probar que están bien en temperatura. Atzuna 15 segundu prejitzeu, eta pasatzen dugu ura izotzeta, kokzioa moztutzeko. Orduan bakarrik egin diogu geruza bat, kanpoan geruza bat egin diogu, eta gero barrukoa gordini dago, ez? Hori da. Oso ondo. Bai, hau egin alko, bueno, ez da, plantxan markatuta gehiago egiten da. Nik uste dute holan oliotan... Bai, azkenen alderdi guztik iteko hemen dana berdin egiten da. Bai, oain paperak inbilduko du, uroi platerea ez juteko. Eta hau da berez orduan plater hotz bat da, ez? Bai, hori da. Zuk egiten duzu honetan. Bai. Gauza tokatzen zizu egitea. Bai, beste Jesus eta nire artean. Ba, originala. Nik sekula ez dut ikusia hola nahi dele, bitu. Beti ikasten da zerbait, lehen esan duguna, beti ikasten da zerbait. Hala ere gaur egun goi mailako sukalda izan pixka galduta daukat, Zerbaiten da. Bai, bueno, atuna prejituta beraiek iteute, Zona beroa gaude separatuta, eta gauzak produktuk eta behar dianak zona hotzekok pasatzeitugu, eta guk behar deuna prejitzea eta hola, zona beroak iteigu. Ez gaude danak sukalde guztitikan. Bi partetan banatuta gaude. Sukaldea ondo daukazu, sukalde on bat. Berria da sukaldea? Bai, sukaldeak 5-6 urte hola. Hor da. Eta horrek usten da, ze politia geratzen den, ingurua justo lan pixkatik da. Eta barrena dana gordinek, azkenean hori da bilatzen dana. Hotel moduan zenbat logela dauzka? 19. 19 logela dauzka. Eta dago irikita otxaian bukaeratikan, oaina benduak 10 izteu. Eta hor, zer daukazu lan bezeroak, gehiamak kanpokoak? Kanpotarra. Bai, Estatu Batuak, Australia, Japonesak... Bai, atzerritarrak eta dauzkazu, Eta beha holan Euskal Herria turismo egiten etortzen dienak, eta... Bezero gehiengoa kanpotarra da. Baina, bueno, kanpotarrak bertako betokia badaukazu, Orduan, apuntatu, eta gerturatu. Lujo handiko hotela da, pena mezio. Gu lujo handiko bezeroa gara, hori merezi dugu baita ere. Orduan bakizu, pikoteari esan, astebukaera romantiko bat pasatzen nahi duzuela, Bidani aldea, eta gaina hoxe, goi mailako hotel batean, goi mailako sukaldaritza daztatzen. Bale, orduan, badao, ja osagai guztia badauzkau, eta montatzea besterik. Hori da, platera... La artista? Bai, venga, hola, lan pixka din beharko duzu, bestela... Hori da. Hainbat aldizago ingo zen duen ja, ez? Bai. Orduan zuen lan gehien udaran itezu, ez? Hori da. Bai, udara, udazkena, iraila, urria, hilabete horieke bai nahiko potentek dira. Amarantoa jarriko deu. Bai. Bai, probatu lasai. Bai, mundu hori, krispetak bezala geratzen, ja? Zulok iteizkeu, eta guain saltzak. Jarriko izkeu. Hiru saltzak. Hori da. Hau, esan dugu dela, gaur rinduguna hemen, ez? Hori da, bai. Gero esan espinakana. Espinaka. Eta gero tentsuioa azkeneko momentun pixkat berotuta. Eta izue, Tolosa, Azpeitia eta inguru horietakoak, ez batzarete hotelera, jute bintzak jatera, gutxien di joan, eta hau probatu. Pena mezio? Seguro baietz. Ni, azte bukaran topera daukazue, ero tokirik izango zuen, ni txikia naiz. Bueno, tokitxo bat bilatuko duzutzako. Bale, gertuatuko, Bain kakauete jarriko izkiogu. Bai? Ez dizuen bidi pixka demoten honen pintzakin da, nik honek usten dituan honan lan egiten. Artista dira, hau azkenean, sukaldaritza baino honek gehiago. Oitura da. Bai. Dana pintzakin ite deu, eta ez dakigu pintza gabe lan egiten. Beste atzu beste pintza batzuk, beti ibili izan ditu honek pintza hauek. Bai, honekin. Eskukin. Eta bin lorak. Honek era izu penestizu ematen olako platerroa jatiak. Baina disfrutatzeko da. Bai. Eta azkenean hemen, olako toki batera juten zaten, ez da lehengo bat eta bigarren bat jan eta etxea juten. Nik beti komendat, olakoetara ez menu ezberdinak izango dituzu,
Eta aldala gauza ezberdina probatu, testurak, saboriak, kombinazio dena. Dago karta eta gero dago menu degustazioa. Bai? Daola oso neurtuta dago, zapore bat, plato baten zaporea, beste ana, zein jun, hobeto, nola atera. Zema, plater juten dira horre menuen, zema dihoaz? Bueno, atatzen dira bi aperitibo, gero atatzen dira bi lehenengo, arraina, aragia eta bi postre. Ja, bete naiz. Entzun da bakarrik bete naiz. Bai, oain olioa eta gatza pixkatatu nahi. Bai. Hori da, olioa hori. Hone bintzat, itxura ikusgarria dauka, Eta animatu horrela jaten atuna, eta esan dutena, honek azkenean izoztuta egon da orduan anisaki aldetik eta hor, ez dauk inongo arazoik. Eta, bueno, atuna gaur egun nik uste dut, gordine jatea deno dakiu, ez daukala inongo. Hemen txorienen hainbat aldiz prestatu du horrela, eta... Nola zan izena, saltzen honena, ez du itzen zait? Tentsuilua. Tentsuilua. Aparte bibiltzen duzu tentsuilua? Bai, hau gero kamarerak segitzen du. Bera, bota ituzu gainean. Bai, berotzeko... Hau, beroa behar da? Bai, 10 segundu. 10 segundu? Bai, 10 segundu berotze deu saltza. A ver... 10. Bai. Eta gero, gainetik berak zerbitzaria botatzen izo? Bai, baina amarantoai botatzen zaio, zerbitzariak amarantoai botatzen zaio gainetikan. Eta epeldu, berotu baina gero... Bai, hotzak entzia, ez, bero hotzak endu. Bota ingo diot, ez? Bai. Ja, zerbitzan, ni naiz hemen, ni koiara, ni sardezka eta hartu behar ditut eta ni jatera nator, Listo. Hau izango litzake atunan platoa. Airoa, ze itxura daukan. Oin itxura bakarrik ez, hau goxua hon, berda? Eta, oin probatuko. Bueno, latz, eta hemen oin nundik hasten da, nola izan beharko zan hau probatzeko? Danan nazketa bat. Da, pixka mostu eta ero sartu. Hori da, dana probatzea batea horre dauka grazia. Oso goxua. Baina, saltzan kombinazioa oso ondo, eta baina atunaekin oso ondo geratzen da, jane. Eta, baina amarantoa, amarantoa, geratzen dagoen kurruskari moduan, baina oso goxua. Oso neurtuta dago da. Bai. Azkenean gaur egun, Goi-Mailako sukaldaritza hau da, askotan gozogintzan desaten duguna, ez, gozogintzan postretan be, zuak izu, dana neurrian inber dala, ze bestela, ez direla gauzak ondo atetzen, baina hemen estia gozo puntu hori ematen diona, kakao, esabe, bai, dena, hau. Bai, eta amarantoan gatz puntua. Gatz puntua, dena. Animatu behar zaite, eta deitu, zein da telefono latz? 943 6 8 1 2 3 4. Zaizue, Australiatik, Ameriketatik, eta Japonetik eta jendea joaten bada, bertan daukagula, nola ez gara jungo gu. Deitu eta gerturatu. Garri zaudete.